Bueno, atzerapenekin baina hasiko gara, comenzamos aunque sea con un poquito de retraso. Aztergai zerrendaren lehenengo puntua, Begoña Aretxabaleta Labin zinegotzi karguaz jabetzea. Begoña dau hor. Dituzula erregearekiko zintzotasunez eta konstituzioa estatuaren funtsezko arau gisa bete eta betearaziko duzula? Bai, legeak aginduta hitz ematen dut. Listo. Bigarrena, Asier Ugarte Egilu zinegotzi karguaz jabetzea. Egiluz, benetan eta zeure ore zin egin edo hitza ematen duzu Sopelako udaleko zinegotzi karguaren bete beharrak leialki beteko dituzula erregearekiko zintzotasunez eta konstituzioa estatuaren funtsezko arau gisa bete eta betearaziko duzula? Bai, legea aginduta zin egiten dut. Bueno, ongitorri bi zinegotzi berriei, eta orain hasiko gara aztergai zerrendaren hirugarren puntuarekin ohiko puntuekin. Hirugarrena, 2024ko urriaren 31ko aurreko aktaren onarpena bidezkoa bada. Bueno, así baino lehen, Marisa, está la traductora simultánea para poder oír el... Claro, sí. Vale. Hacemos pruebas si quieres para ver si lo oyes bien y eso, ¿vale? Ay, que me he dado cuenta ahora. Bueno, esan dut Marisa, baina barduen guztientzat, O sea... Vale, que es nuevo. Vale, Marisa, ia entzuten duzun ala ez? Itzulpena? Bai, vale. Ba, horrela ingo dugu. Hirugarren puntua, 2024ko urriaren 31ko aurreko aktaren onarpena bidezkoa bada. Zalantzarik edo esaterik daukazue? Ez? Ba, horrela ingo dugu. Laugarren puntua, 185/2021 prozedura arruntean 2024ko irailaren 26ko 322/2024 epaia betetzeari buruzkoa. Bueno, hemen dakizuenez, Serviozio Kiroldegiaren zerbitzua eraman zuen 2021 urtera arte, eta arte horretan COVID garaian kiroldegia itxi behar izan zen, egoera zela eta horregaitik gero lizitazioa amaitu eta ostean urtebeteko prorrogama zitzaion Serviozio hori, azken ulertuta, urte horretan itxi behar izan zutenez COVID dela eta, erabaki izan urtebetez prorrogatzea lizitazioa. Ostean, Serviozioak egin du eskaera bersartzeko egoera ekonomikoa, esan ez itxi egin zan garai horregatik udalak, bersarri bazuela egoera ekonomikoa, baina udalak ulertzen zuen prorroga hori zala bersartzeko egoera ekonomikoa nahikoa zala. Resoluzioa iritsi zaigu eta udalak galdu du. Eta arrazoia irakurriko dizuete zehatz mehatz, zein izan dan arrazoia. Gazteleraz, organ jaso dugulako. La medida acordada por el Ayuntamiento el 23 de diciembre de 2020 de restablecimiento económico mediante la ampliación temporal del contrato a la fecha en que se dictó no había sido solicitada ni fue aceptada por la apelante. Y hasta esa fecha no había ninguna resolución municipal al respecto. Por otra parte, tampoco se notificó nunca a la mercantil el acuerdo en que se adoptó dicha medida, por lo que no puede sostenerse que hubiera aceptado algo que desconocía. Bueno, hori da argudio garrantzitsuena rekurtsoa Serviozioek irabazteko, eta horregaitik, orain 154.919,91 euro ordaindu behar dizkio udalak Servioziori. Orain zuei emango dizuet hitza Eder? Agian, legeetan ez naiz aditua, baina, auzitegiak alan esaten badu, eta, prozeduran akatsak egon badaude, edo, informazio falta egon bada, horrela onartzea ulertzen dut, eta, gehiago esaterik ez dauket. Eskerrik asko. Teresa? Gracias. Pues lo mismo, no, las sentencias se acatan
y hay que cumplir con lo que dictan los jueces. Así que, adelante. Ya sabemos que no recomiendan los servicios jurídicos que recurramos porque vamos a perder e incluso incurriríamos en costas, con lo cual pues se paga y ya está. Marisa, Ningún comentario diferente. Hay una ejecución que hacer y punto. La sentencia está hecha. Angelines, Ez daukago hitzeko. orduan bozkatuko dugu puntu hau, aldeko bozkak, hurrengo puntura joango gara, 5. Sopelako udalaren eta Bizkaiko Foru Aldundiaren arteko lankidetza hitzarmena hondartzak kudeatzeko. Hemen Josuk hartuko du hitza. Bai, arrastion guztioi, eskerrik asko Guruzne. Bai, honen inguruan, puntu honen inguruan hori, Bizkaiko Foru Aldundiak hondartzak kudeatzeko 2025-2029 lankide hitzarmenaren behin betiko testua bidali du, udaleko onartuteko. Ondoren, udal guztien onarpena ziurtagiria jaso eta Aldundiko Gobernu Kontseiluaren onarpena jaso ondoren sinatu egingo dugu, bai. Sopelako hondartzetako ingurumen inpaktua oso esanguratsua da, non 2024ko ekaina iraila bitartean 328.000 bisita, baino gehiago izan dira, bai. Baliabide ekonomiko nahikoak izan behar diren kalitatezko zerbitzuak bermatzeko. Horretarako, Bizkaiko Foru Aldundiak eta udalek hitzarmen bat sinatzen dute hondartzen kudeaketari eta kalitateri buruzko akordioa. Akordioa izan dana. Azken akordioa 2022-2024 urtean arteko izan da, eta horrelako hitzarmenetan sartzen diren irizpideak funtsezkoak 3 alderditan eragiten dute. Bai, lehenengo puntu bezala urte osoan mantentzen da garbitzea, bigarren puntu bezala istripuen prebentzioa, sorospen eta laguntza eskainiz, eta hirugarrena uda sasoian dutxak eta bere elementu osagarri batzuk jartzearena ere. Bai. Horretaz gain, Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailarekin lankidetza ildo bat gauzatzen da, uraren kalitatea kontrolatzeko. Era berean, udal idazkariaren txosten juridikoak, alderdi hauek azpimarratzen ditu bere txostenean. Akordioaren xedea, hau da, Bizkaiko Foru Aldundiaren eta udalerrien arteko lankidetza ezartzea, hondartzetan eman beharreko zerbitzuen kudeaketa koordinatua izatea, eta horretarako azpimarratzen du hondartzek ingurumen balio ukaezina dutela. Beste aldetik, Bizkaiko Foru Aldundiak eta udalek ingurumean arloan baliatu behar dituzten eskumen eta konpromisoek justifikatzen dute hitzarmen hau onartzean. Eta udal eskumeneko funtzioak Bizkaiko Foru Aldundiari transferitzea eraginkortasun ekonomikoko irizpidetan oinarritzen da. 20.000 biztanletik berako udalei zerbitzu horiek eman ahal izateko. Hori gertatzen da Sopelako kasuan. Txostenak ondorioztatzen du, ez dagoela legozko eragozpenik hitzarmen onartu eta formalizatzeko. Osoko bilkurari dagokio onartzea eta gehiengo osoa behar du. Eta honegatik guztiagatik, osoko bilkura honetara aurkezten den erabaki proposamena honako hau da. Lehenengokoa, Sopelako udalaren eta Bizkaiko Foru Aldundiaren arteko lankidetza hitzarmena onartzea, udalerriko hondartzak modu koordinatuan kudeatzeko. Eta bigarrena, hartutako erabakia Bizkaiko Foru Aldundiari jakinaraztea. Eskerrik asko Josu. Eder zuretzan da? Bueno, ez da, hitzarmen hau ez da berria, eta, erakundeen arteko lankidetza oso albiste ona da, eta, zerbitzu publikoak eraginkorrenean emateko bide oso aproposa ikusten dugu, bide oso aproposa dela ikusten dugu, eta, oso ondo ikusten dugu. Eskerrik asko. Teresa? Sí.
Aparte, bueno, esto es un convenio que se viene desarrollando desde hace muchísimo tiempo y es un instrumento óptimo para garantizar los estándares de calidad que la ciudadanía demanda en cuestiones de seguridad, salubridad, etcétera. Cuestiones que desde el ayuntamiento, desde luego, no podríamos abordar de ninguna manera. Luego es fundamental que las instituciones competentes acuerden este tipo de cuestiones por el bien de nuestra ciudadanía y por la conservación en óptimas condiciones de nuestras playas, que son una de las riquezas más importantes que tiene Sopela. Bueno, después de lo dicho, como que ya no hay mucho más que decir. Así que únicamente que esperemos que en Ardiatera, a pesar de que quieran costas naturalizarlo, sigan haciendo estos servicios también en esta playa. Eskerrik asko. Angelines? Ados gaude. Bozkatuko dugu puntu hau, aldeko bozkak. Bai, barkatu. Zerbait gehiago esan nahi duzu? Bai, Vale. justo Marisaren interbentzioaren harira, bai esan, gu ere, kezka hori geneukala, bai, Barinatze hondartzako egoera, Kostasek bere plangintza eta bere egitasmoa betetzen duenean, naturalizazio modu horretan usteko hondartza hori, galdetu genion Bizkaiko Foru Aldunari, modu formalean, eta bere erantzuna irakurriko dotzuet, testualki bai. Eta holan dio. Bai, itsasertz mugartearen obrak irauten duen bitartean, bai ura amaitu ondoren, hitzarmenean ezarritako zerbitzuak ematen jarraituko da. Baina zerbitzu horiek unean dauden egoeretara egokituko dira. Denboraldi honetan, gertatu denaren antzekoa. Hau da, hondartzen ekipamendua, garbiketa eta SOS zerbitzua egungo irisgarritasunera egokituko dira. Ibilgailuentzako sarbiderik ez duten beste hondartza batzuetan gertatzen den bezala. Baina hondartzako irisgarritasunaren aldaketa horrek ez du hitzarmena baliogabetuko. Aldundiak bertan ezarritako betebeharrak betetzen jarraituko baitu. Baina beste baldintza batzuetan baino ez. Zani ustot honekina argi geratzen dela, akordio hau sinatuta ere, konpromisoa beteko dela eta modu batez edo bestez, Barinatxeko hondartza aldatzen den heinean, zerbitzu hori, esan dudan bezala, modu batez edo bestez, bermatuta aukiko dugula, bai? Barkatu, Orain bai? Bale, bozkatuko dugu. Aldeko bozkak. Hurrengo puntua, 6. Udalak Uribe Kostako zerbitzu mankomunitateko osoko batzordean dituen ordezkariak izendatzea. Josu zan EAJaren ordezkaria Sopelaren ordez, Josu ez dagoenez, orain titular Amaia Guenetxea izango da, eta Alberto Sobron ordezkaria. Zalantzarik, galderarik? Inguruan? Bozkatuko dugu puntu hau. Aldeko bozkak. Zazpigarren puntua, kredituaren onarpen extrajudiziala, Unai zure daitza. Bai, dakizuen bezala, prozedura edo tramitazio irregularra izan duten fakturak dira, eta zehazki telefono gastuak dira. Eta zehazki telefonikaren azkenengo fakturak. Telefono linea horiek irailaren bukaeran bajan eman ziren, eta beraz, gaur osoko bilkurara ekartzen ditugun faktura hauek iraileko kontsumoari dagokie. Aurreko osoko bilkuretan eta informazio batzordeetan azaldu dugun bezala, telefono linea horiek mantendu izan dira segurtasun informatikoa bermatzeko. Eta behin, segurtasun neurri informatikoak bermatuta, telefono linea horiek bajan eman ziren. Eta guztira, faktura horien zenbatekoa da 77 euro eta 8 zentimo. Eder? Ez, eskerrik asko. Teresa?
Solo subrayar lo que digo siempre, la obligación legal que tiene el ayuntamiento de pagar por los por los servicios que recibe. Marisa. Angelines. Bueno, en nuestro caso ya sabemos que son los últimos coletazos la cuantía es muy escasa, pero seguimos con nuestro criterio de abstención crítica en este momento. Esperemos que ya ningún otro servicio venga a reconocimiento extrajudicial. Esto es que repetirnos otra vez de cómo se hizo este trámite de alargar tanto el tema de la telefonía y no estábamos de acuerdo, pues tampoco vamos a ahondar, sin más. Ados. Bueno, bozkatuko dugu puntua. Aldeko bozkak. Abstentzioak. Listo dana bozkatu dugu. Ados. 8. puntua. Kreditu transferentziaren bidez aurrekontu aldatzeko 30. espedientea onartzea hala badagokio. Hau eta aurrengo puntua elkarloturi daude, baina hitza emango diot Arantzari. Bai, berdintasuneko eta LGTBIQ pluseko ekintzak egiteko partidatik atera ditugu 10.000 euro, murriztu ditugu 10.000 euro, gero proposat edo bozkatuko dugun diru laguntza gehitzeko. Beraz, hor egon dira 10.000 euroko aldaketak. Ez dakit galdera gehiagorik dauden. Emango dut itxanik bestela. Eder. Ez, eskerrik asko. Teresa. Vale. Marisa. Ez. Angelines. Vale, bozkatuko dugu puntua. Aldeko bozkak. Hurrengoan, 9. puntua. Hala badagokio UNRWAri aparteko zuzeneko diru laguntza ematea onartzea arrazoi humanitarioengatik Gazaren genozidiaren ondorioak arintzeko. Arantza? Bai, ezin dugu ahaztu errealitate dramatiko bat dugula aurrean Gazako herriek eta refusiatu palestinarrek ekialde hurbilean bizi duten sufrimendu, muturreko pobrezia eta kaltebaretasun egoera. Inbazioa, blokeoa eta egunero jasaten duten indarkeria sistematikoa ez da krisi humanitarioa bakarrik. Giza eskubide oinarrizkoen urraketa nabarmena baizik. Proposatzen dugun laguntza ez da elkartasun kontua bakarrik, justizia ekintza bat da. Joan den hilean mozio bat onartu genuen eta laguntza honekin herri palestinarrari gure babesa eta elkartasuna adierazi nahi diogu. UNRWA da Gazan lan egiten duen elkarte bakarra eta 10.000 euro horiekin bideratzen ditugunean mundu honetan ahotsik ez dutenen sufrimendua arintzen laguntzen ari gara. Horregatik, dei egiten diegu talde guztiei eta herritarrei ahalegin horrekin bat egin dezaten. Laguntza simboliko hau, mezu argia izatea nahi dugu. Ez gaude prest nazioarteko Gazako genozidiari entzungor egiten jarraitzeko, ezta herri palestinarraren sufrimendua isiltarazten jarraitzeko ere. Eskerrik asko, Arantza. Eder. Ez, eskerrik asko. Teresa. Sí, ojalá hubiéramos podido contribuir con más dinero para desde luego paliar los efectos de esta gran tragedia humanitaria que está sufriendo. Teresa, ¿puedes ponerte el micrófono más? Sí, que ojalá pudiéramos haber puesto más dinero y ojalá que en sucesivas ocasiones no tengamos que poner nada porque esto se haya acabado. Desde luego, por parte del Partido Socialista hacemos todo lo que podemos y apoyaremos cualquier iniciativa que vaya en este sentido. Y destacar que nos tranquiliza mucho que la subvención se canalice a través de la UNRWA, que es la institución de Naciones Unidas, que además de ser la única presente, es con la que se garantiza que los fondos lleguen donde tienen que llegar. Gracias. Simplemente que decir que son ayudas muy necesarias, bastante más, pero hasta ahí no podemos alcanzar paralizar unas guerras tan desastrosas que están matando a tanta gente inocente. Al menos vamos a ayudar con un granito de arena. Angelines. Ados gaude. Vale, bozkatuko dugu puntu hau. Aldeko bozkak. Vale.
Urrengo puntua, 10. Premiazko proposamenak egonez gero, bai badaukagu premiazko proposamen bat, ez izatekena izan behar, da azarako eta bosteko adierazpen instituzionala, ez genuen ez gai ordenean sartu garaiz, eta ja peskanpo genbiltzan ez, urgentzia hori da. Akats bat egon da, batzordean azaldu zan, irakurri zan, eta onartu zan, baina gero gai ordena deialdea egiterakoan, esan deialdean sartu. Eta horreitik da premiazko puntu bat. Orduan orain bozkatu behar dugu gai ordenean sartzea adierazpen instituzionala, azarako eta bostekoa. Galderarik edo honen inguruan, ez, bozkatuko dugu urgentzia, bale? Bozkatuko dugu gai ordenean sartzeko, bai? Aldeko bozkak? Bale. Orain Arantzak irakurriko du adierazpen instituzionala, bale? Sopelako udalean emakumeen aurkako indarkeria esereztatu nahi duen edozein diskurtsoaren aurka agertzen gara. Eta honako konpromiso hauek hartzen ditugu. Gure herrian, eutxe horma kolektibo aktibatzea, emakumeen aurkako indarkeria ukatzen edo eserezten duen edozein erreakzio matxistaren aurrean. Tokiko eragile guztiekin lan eginez mezu ukatzaileak indargabetzeko eta tokiko bizitzan barneratzeko eta halakoak sortuz. Partaidetza mahaiak, zurrumurru, misoginioei eta mezu ukatzaileei aurre egiteko tokiko sareak, komunikazio bateratuak, erantzun publiko eta kolektibokoko protokoloak, gazteei zuzendutako sentsibilizazio neurriak hartzea, batez ere mutilei zuzendutakoak, egunero jasotzen dituzten mezu misoginioak, emakumeen aurkako mezu bortitzak eta berdintasunaren aurkakoak desaktibatzeko batik bat bitarteko digitalen bidez. Gune formal eta informaletan eskola komunitateari zuzendutako hezkuntza eta prestakuntza prozesuak indartzea, indarkeria matxistaren aurrean mezu eta jarrera ukatzaile horiei aurre egiteko eta desaktibatzeko. Hezkuntza sailarekin hitz egiteko bideak erabiltzea eskola kurrikulumaren jarrera ukatzaileetan eta jarrera matxisten normalizazioen esku hartzea indartzeko. Berdin sareatik eta beste sareetatik ere udalerriek sarean ekiteko aukera indartzea, negazionismoari aktiboki aurre egiteko eta udalerriek indarkeria matxistaren aurkako kolektiboki borrokatzeko egiten duten apostu berresteko. Eskerrik asko. Urgentziazko mozioa denez, hau bai bozkatu behar dugu, naiz eta adierazpen bezala tratatu dugun, bale? Beraz, bozkatuko dugu hau. Ez dakite aipamen egin nahi duzuen adierazpenari? Ez, bale, bozkatuko dugu adierazpena. Aldeko bozkak? Ondo, hurrengo puntura joango gara, 11. Alkatetza dekretuen berri ematea. Hiru ditugu, alkatetzaren delegazioa, aurrekontuaren 29. aldaketa eta aurrekontuaren 31. aldaketa. Ez daude mozio ez erabakigarririk, beraz azkenengo puntua joango gara, erreguak eta galderak. Orain zuena da hitza, ez dakit erregurik edo galdarik duzuen. Bai, Teresa. Tengo una pregunta. He visto durante estas 2 semanas pasadas cómo ha sido creciente la pegada de carteles y la proliferación de pintadas en todo el pueblo. Cada día que vengo, cada día veo más. Me gustaría saber si el equipo de gobierno tiene previsto emprender alguna acción inmediata para la eliminación de cartelería, de pancartas y de pintadas. La proliferación de pancartas y de pintadas ya ha sido un tema a debate en este
en este pleno, en esta corporación, udal gobernuaren aldetik, eta bai aitortzen dugu, herri mugimenduaren eskubidea, bai aitortzen dugu, herri mugimenduaren eskubidea bere aldarrikapenak egiteko, eta bai jaso dugu kritika zuzena EH Bilduren izenean, bai jaso dugu EH Bilduren izenean kritika zuzena, kartel batzuk epegatu ziralako EH Bilduren izenean, kritika hori jaso genuen lurralde antolakuntzarako batzordean, informazio batzordean, eta guk kritika hori onartzen dugu, eta EH Bilduren izenean, ez udal gobernuaren izenean, ze kartel horiek EH Bilduren izenean zuten, kritika hori onartzen dugu, eta hortaz, konpromiso hartzen dugu EH Bilduren kartelak hemendik aurrera udal paneletan soilik jarriak izan daitezen, ez? Eta are gehiago, edozein ekitaldi bukatzerakoan, kartel horiek ere erretiratzeko. Aipatzen ditudan kartel horiek erretiratuak izan dira jadanik, eta hori daukagu esateko. Legealdi honetan zehar, garbiketa enpresak, hilean bada ere garbitu egin ditu kalean zeuden kartelak, eta zentzu horretan horrela jarraituko dugu. Esan beharra dago ere, udal ordenantzak aplikatu egin dirala, eta zehazki, naiz eta gu ordenantza horren kontra egon, zibismo ordenantza 3 aldiz aplikatu da, eta are gehiago, kartelen kasuan, Mosal legea izeneko legea, edo herri segurtasun legea aplikatu izan da. Izan ere, udal gobernu honek egin behar duena da legea bete, ez daukagu bestelako biderik, ez? Eta gainera hori da gure egin beharra. Eta hori daukate esateko. Bien, yo también estoy de acuerdo en que todas las personas tienen derecho a expresar su opinión. Lo que no tienen derecho es a utilizar espacios que son públicos o privados, porque el derecho de unas personas no puede pisotear los derechos de otro. Y habría que saber, estoy convencida porque recojo testimonios cada día de personas que se quejan de que se utilice sus fachadas, sus portales y los espacios públicos. Ahora mismo hay carteles, pancartas entre los árboles que son de todos, o en la oficina de turismo delante hay una pancarta. Eso el ayuntamiento tiene que retirar inmediatamente, no es que vaya la brigada una vez cada tanto. Por eso, para el próximo presupuesto he solicitado una partida específica para retirar inmediatamente este tipo de cuestiones que no gustan a la inmensa mayoría de los ciudadanos de Sopela, sin discutir que las personas tienen derecho a expresarse, pero por los canales establecidos y respetando los derechos de los demás. Eskerrik asko. Erregu eta galdera gehiagorik? Pues mira, ha sido la verdad casualidad porque no lo habíamos hablado con Teresa y sí vamos a tratar el tema que ha empezado a comentar Teresa, porque nos habíamos dado cuenta que sí habíais recogido el guante de vuestra responsabilidad política como EH Bildu de retirar ciertos carteles de vuestro partido o decir a vuestra gente que lo retirasen, pero nos resulta que a veces tenéis una bicefalia en el sentido de que os tenéis que dar cuenta que vosotros, personas que representáis EH Bildu, también sois equipo de gobierno. Entonces, también se ha de cumplir el quitar no solo vuestros carteles de EH Bildu, sino todo lo que no tiene que estar pegado donde no corresponde. Entonces, aunque no estéis de acuerdo con la ordenanza de civismo, está en vigor. Entonces, os pedimos que pues esa bicefalia que no exista, sino que adquiráis responsabilidades como equipo de gobierno. Se agradece que hayáis quitado ciertos carteles como EH Bildu, pero me vuelvo a repetir, es que sois los mismos, que tenéis que cumplir, hacer cumplir esa ordenanza. Y es que da pena, ya no te digo lo privado, veis la iglesia, independientemente de que se crea o no se crea, se sea creyente, pero da vergüenza. Es una imagen, fíjate qué edificio, y está cada 2 por 3. Entonces, por favor, cumplid como equipo de gobierno. Esateko iritzi guztiak aintzat hartuko ditugula eta proposamen guztiak ere aztertu eta kontutan hartuko ditugula.
Erregu eta galdera gehiagorik? Ez? Amaitu dugu plenoarekin orduan. Auzokidekoran hitza hartu nahi duzue? No?